elkarretaratze zaratatxua burutzea erabaki dugu ELA, UGT, ELA, eta Komisiones Obrera Sindikatuok. Izan ere, atzo izan genuen Nafarroako gobernuarekin eta patronalarekin 16. Bilera, Nafarroako adinekoen lehenengo hitzarmena sinatzeko, eta patronalak aurkeztu zigun proposamena, aurrekoan proposatutako proposamena are gehiago okertzen du. Deskuelge klausula sartu egin du proposamen honetan, lanaldien inguruan eta soldaten inguruan ez du inongo hobekuntzarik sartzen, eta bueno, ikusten dugu ez dutela inongo borondaterik dagoen konfliktu hau aurrera eramatea. Fuera fondos buitre de los cuidados, erresidentziak borrokan! Irailetik aurrera berriz ere ekingo diogula mobilizazio bortitzago batzuei, eta besterik gabe gomendatzen zaituztegu gaur egingo ditugun elkarretaratze zaratatxuetara gertaratzeko. ¡Silencio! ¡Borrokan!